Laboral Kutxan ingurunea zaintzeko eta hobetzeko konpromisoa dugu. Izan ere, banka arduratsua da gurea. Horregatik, urte asko daramatzagu lanean, geure eguneroko jarduerak ingurumenean duen eragina arintzeko. 2017an 3 helburu nagusi izan ditu konpromiso horrek. Zerbitzu zentraletako eraikinetan ISO 14001 ingurumen ziurtagiriari eustea. Gogoratu behar da aitzindari izan ginela horretan. Efizientzia hobetzea eta kontsumo eta leku aldaketak gutxitzea, digitalizazioari eta teknologia berriei esker. Gure karbono aztarna murriztea, instalazioak zaharberrituz eta modernizatuz. Helburu horiek betetzeko, hainbat ekimen jarri ditugu abian, hona hemen laburtuta. Arrasateko zerbitzu zentraletako eraikinak goitik bera zaharberritu ditugu, 40 urtean erabilita gero. Berritasunen artean, energia berriztagarriez hornitzeko ekintzak azpimarra daitezke. Adibidez, 100 metrotik gorako sakonera duten 44 zulo egin ditugu. Geure instalazioak bai neguan bai udan energia geoternikoaren bidez girotzeko. Horrez gain, biomasa instalazio lagungarri bat ere ezarri dugu. Bero gehien behar den sasoietan erabiltzeko. Gainera, energia kontsumoa txikitzea lortu dugu, bitarteko digitalen bidez gestionatutako LED argiak ezarriz, ate eta leihoen isolamendu termikoak hobetuz, eta oinarrizko instalazioak, kanalizazioak eta girotzea adibidez berrituz. Gure bulegoetan ere hainbat hobekuntza egin ditugu, ingurumena gero eta gehiago errespeta dezaten. Batetik, emisio txikiko beirak ipini ditugu, isolamendu energetikoa hobetzeko, eta bestetik, girotzeko makineria berritu eta gailu efizienteagoak ezarri ditugu, aurretik aipatutako LED argiteria sistemak instalatzeaz gain. Lan horiek guztiak eta aurreko ekitaldietan egindakoak batuta, hainbat hobekuntza lortu ditugu dagoeneko. Horien artean, hauek nabarmentzen dira. Pertsona bakoitzeko paper kontsumoa, 120 txikitzea lortu dugu, 121 kopuru orokorretan. Zerbitzu zentraletako eraikinetan, 128 murriztu dira CO2 isurtzeak. Horrek esan nahi du, iazko urtean soilik, 356 tona CO2 gutxiago isuri ditugula atmosferara, edo bestela esanda, 27.000 zuhaitzek xurgatuko luketen kantitatea. Kopuru horrek oso eragin onuragarria du karbono aztarna murrizteko helburuan. 2018an zehar, bazkideek, hornitzaileek eta nola ez, zu bezalako bezeroek lagunduta, espero dugu geure konpromiso hori hobetzen jarraitzea, gero eta banka efizienteagoa eta ingurumena hobeto errespetatuko duena eraikitzeko, eta horrela, geure ingurunearen, geure pertsonen eta geure gizartearen etorkizuna hobetzeko.